burujabetzan sakondu eta egunen batean herri honetan autodeterminazio referendum bat egiteko herritargo antolatu eta aktiboaren beharra daukagu. Zergatik tripontzia erosi? Ba, gure esku bultzatzen dituen proiektu burujabeak aurrera ataratzeko diru iturri nagusienetako bat delako. Egia esaten badizuet, nien naiz oso loteria sarea. Baina hau, tripontzia desberdina da. Hau, gure loteria da, Euskal Herrikoa. Tripontzia herritik sortzen da. Euskal Herrian kultura demokratikoa urtetan lantzen ari den gure esku sortua da. Tripontzia erosten dugunean, gure eskuren atzean dagoen lantalde bikaina ari gara sendotzen. Herriz herri, eskuz esku elkarrekin bidea egitea posible egiten duena. Egunero 11 borrokatan gabiltza, baina gure helburuak lortzeko ezinbestekoa da indarrak batu eta borroka guzti horien artean sinergiak sortzea. Burujabetzarako tresna honen irabazien zati bat aurten, euskal kultur ekosistema artikulatzen laguntzera bideratuko da. Kultura galikatzen gaitu injustizia borrokatzeko eta erabakigunetan eragiteko. Horretamentzat ez gaitzala pandemia galdatu. Bizitza kolektiboa galtzea, dana galtzea litzateke. Eta pentsatzen hasi naiz, loteria suerte kontua den bezala, maite dugun hori zaintzea gure esku dagoela. Inoiz baino gehiago komunitatea sustengatzen duten sareak babesteko unea da. Amona! Nunduzu! Nunduzu diru pantxa! Bai, mantalean. Bai, astindu mantal, amona! Astindu mantala! Eman eskua eta eraman tripontzia.